Emakumeen greba deitu du biharko Euskal Herriko mugimendu feministak. Aiaraldean oihartzun nabarmena izaten ari da plantoren aurrelaketa. Profil eta din ezberdinetako dozenaka emakume batu dira antolakuntzara hainbat arrazoi medio. Euskal Herriko mugimendu feministak dei bat egin zuen aurreko urteetan mundu mailan antolatutako greba hau gurera ere ekartzeko eta Aiaraldean ikusten genuen ere bai aukerak gogoak eta arrazoiak soberan genituela eta hasi ginen antolatzen asamblada bidez urtarriaren amaieran uste dut egin genuela gazten eskualdeko gazte talde feministen lehenengo bilera bat nola heldu grebari eta hori dena planteatzeko eta gero Laudion egin genuen bigarren asamblada ireki bat baia planteatzen hasteko grebaren eguna bera, ea eskualdean, apur bat ze forma hartuko zuen, zeintzuk ziren ere arrazoiak, nola egin lanketa eta hori dena, eta hori. Emakume planto egitekotan arazo mundiala egongo litzateke. Ikerketa munduan gaudenok generoaren gaiarekin argi ikusi dugu funtsezko elementu bat garela gizarte honetan. Eta geroz eta lanbide gehiago daudela emakumeari lotutakoak. Orduan planto egitearen ondorioa zein izango izateke gizarteak gelditzea nolabait. Edo alderdi asko gutxienez gelditzea. Horretan. La mayoría de las mujeres que trabajamos, al final trabajamos, tenemos una doble jornada, la mayoría. No, porque trabajamos en dentro y fuera, vamos, normalmente. Todavía yo creo que no hay igualdad. Emakumeok oro har geldituko bagina mundua geldi geratuko litzateke. Era bat, gauza ikusten ez diren gauza guztiak ia gure esku daudelako eta ikusten diren asko ere bai. Esan nahi dut bai geldituko litzateke. Yo creo que lo de que separa el mundo, yo creo que es real, vamos, que el trabajo de hijos de crianza de los o sea de la crianza de la educación los mayores todo recae eso casi todo yo diría en un 90% cae en la mujer. Adibidez, baskaria prestatzeko momentuan edo gurasoak medikunera eramateko momentuan edo ama zaintzeko momentuan behar bada emakumezkoengan familia jotzen dute gehiago. Gauza importante horiek zuzendariak eta langile importanteak eta gizonezko asko dira, baina bai etxea, bai zaintza mundua, bai hainbat lanbide irakaskuntza barne gure esku dago eta horrek izugarrizko desoreka sortuko luke gutxienez. Arrazoiak mila egon daitezke greba egiteko, baina bueno, grebaren aurrelanketa guztian esaten ari garen bezala, emakumeok geldituko bagina, mundua geldituko litzatekeela eta hori, nik uste dut zergatik arrazoi nagusia hori dela, eskutuko lan guztiak apur bat ikusarazi eta eremu guztietan egiten den eskutuko lan hori kalera ateratzeko edo. La gente que, por ejemplo, que está, se dedica ahora, de alguna forma está cuidando a los mayores, a nuestros mayores, todavía no se equiparan los salarios para nada. Todavía siguen siendo son precarios y además yo creo que todavía, está recayendo en mujer migrada y casi todo sin papeles. Todo ese trabajo que se está realizando, digamos, con unos sueldos que están llegando, para mí casi rozan a la esclavitud. Y yo creo que todavía ese trabajo tenemos que visualizar mucho todavía a estas mujeres. Nire kasuan egia, Unibertsitate mailan plantillaren uneko oso handi bat emakumeazkoa da hezkuntza munduan, bai Unibertsitate mailan, zein lehen hezkuntzan, bigarren hezkuntzan, emakumea da gehien kudeatzen duena. Ikasle bezala jasotzen dugun hezkuntza ez da feminista, hezkuntza feminista badago, izkutuan beti, eta aldarrikatu nahi duguna da, jaso nahi dugula hezkuntza hori, ikastetxeetan ere bai emakumeok zapalduak garelako eta eskubide hori izan behar dugulako. Funtsezkoa izan da, bai etxetan eta bai kalean, eskoletan, ikastolan eta
emakumezkoak indarra handia esan dugu. Eta ez bakarrik indarra, nik uste du konpromiso ere bai. Ez dakigu bizi etxean baldin baditugu seme alabak edo ikastolan ikasleekin, ez dakigu bizi konpromiso handia hartu barik. 80% edo geratuko litzateke gutxienez aurre eta lehen hezkuntzan DBH-en ere asko emakume, asko. Osea, dena geldituko balira, bai ume eta bai gazte, nora ezean eta etxean ez dago gaur egun azpiegitura hondirik, beraz gizonezkoak ez dakiz zer egingo luketen, baina larritu gutxienez egingo lirateke. Adibidez, badakigu filosofian, matematikan, historian, emakume pila bat egin dituztela, lortu dituztela zenbait gauza eta ez ditugu lantzen, eta lantzen baditugu, ba hori, beti izango dira edo putak edo tonta batzuk edo ez dakit. Edo simplemente ez ditugula jasotzen. Ikastetxe bat da kalean egertatzen den gauza bera. Osea, emakumezkoak egongo gara zapalduta etxean, klasean, kalean, eta hori ere bai aldatu nahi dugu. Sistema cis-heteropatriarkal honek esarri digun hezkuntza sistema apurtu nahi dugu, eta hezkuntza feminista bat eraikitze aldera kaleak hartuko ditugu, martxoaren 8an, eta bai, osea, planteamendua dela martxoaren 8an gure ahotsak oso indartsuak izatea, baina gero bebai zehaztu beharko ditugu erronka txikiak ikastetxe hainbat moldaketa egiteko gure hezkuntzan. Ba, esango nuke hainbat momentutan bide bat jorratu dugula, hori uste izan dugu eta horrela da, beste kultura, beste gizarte batzuk begiratuta aurreratuago gaude. Baina hor badaude kristaleskoak direnak eta esain kristaleskoak diren sabaiak eta horiek apurtu beharko dira. Ari gara bultza egiten ez dakit. Lortuko dugu noiz ez dakit, baina bai, bagoaz apurka. Egoerari buelta emateko planto. Argi daukat planto eta gure esanguratsutasuna adierazi. Rebindikatzeko egiten ari den lan guztia nabarmentzeko eta ere bai gure indarra adierazteko. Beharrezkoa gara, argi dago, hemen egon behar dugu, da hemen egon behar dugu egoera egoki baten, ez orain arte egon garen moduan. Orduan nik uste dut garaia helduela planto egiteko eta gure lekua aldarrikatzeko.